Picassoren kuadroaren erreprodukzioa. Bombardaketaren hurrengo egunaren biharamunean, George Ester kazetari britainiarrari esker, mundu mailako egunkari garrantzitsuenetako portadetan agertu zen Gernika suntsituaren berria, New York Timesean esaterako. Picasso Parisen bizi zen eta nazioarteko prentsaren bidez jakin zuen zer gertatu zen Gernikan. Hau zelata, beraren lanean islatu nahi izan zuen gertaera latzura. Gernika mihesea Parisen jarri zuten ikusgai, 1937ko uztailean, erakusketa unibertsaleko Espainiako pabiloian. Gerrei egindako kritika adierazi nahi zuen oro har, eta baita Europan perretxikoak legez sortzen hasi ziren diktadura fasistei ere. Erakusketa unibertsalera aurreratu ziren ikusleek eta kritikak ez zuten kuadroa ulertu. Kuadroak gerrako irudilatzak, kolorearen absentzia eta irudi ulergaitzak zituen. Picassoren asmoa zen kuadroa herriari ematea doaintzan, Espainian erregimen demokratikoa berreskuratu eta gero. 1981 urtean, Madrilera leku aldatu zuten kuadroa. 1982 urteaz geroztik, Reina Sofia Museoan dago ikusgai maisulan hau. Aurretik baina, Europako eta Ameriketako 30 hiritan egon zen ikusgai. Gernikara kuadroak behealdean daukan inskripzioak hauxe aldarrikatzen du. Kuadroa Gernika lumora ekarri behar da.